Asteburuan jokatu dira Ogi Berri Miguel Soroa pelota txapelketaren finalak Tolosako Beotibar pilotalekuan. Juvenilen mailan Zubizarreta eta Erauzkinek lortu dute garaipena 22 eta 21eko markagailuarekin Egiguren eta Salegiren aurka. Bikote gorria aurrelari Tolosarra eta Salegiren aurka galtzen hasi da, baina markagailuari buelta ematea lortu dute 21 jarrita. Azken tantoa, luzea, landua eta tentsio handiko izan da, eta aurrelari zestoarraren ezkerkada txaparen azpira joan da. Eskualdeko bi pilotarien arteko lehian beraz, Erauzkin berrobitarrak eraman du txapela Zubizarretarekin batera. Bueno, hasieran atzetik hasi gira, markagailun, 16-6, aldea hundia eta digue. Eta bueno, gure lan aitea jungea, eta azkenen harrapatzea lortu dugu eta ondo, oso guztua. Hasieratik pixka deskonfiantzakin hasi gira, bik ez gara oso ondo hasi, faio asko egon die, eta gero bukaeraldea partido gortu indeu, pelota desberdin bagatea, pelota motelagoa, behai asko kostatu izan zaie pelota hori moitzea, eta bueno, azkenen ondo atzegu eta oso guztua. Bai, dudik gabe, kostat segura ez. 16 atzetik junda oso zaila izatea berriz 22 aiatzea, baina ez zeu itxei, partidiko inolako momentutan da irabazi dut eta esan dizutuna. Benetan, oaindik nik uste sinistu gabe, sinistu irabazi dut nik. Bueno, oso zai jarri zaigu finala, baina benek egon gu segi barra enula lanin da lanin. Suertea bukaeran gure alderoi da, partidu hor bat izan da, haike irabazi zaikean, suertea gure alderoi da eta sinistu ezin da ez. Bigarren partidua promesen mailako izan da. Laso eta Sarasa erraz nagusitu dira Elordi eta Urizarren aurka. 22 eta 9 gelditu da markagailua. Partiduaren hasieratik bi taldeen arteko ezberdintasuna nabaritu da. Nafarrak oso bizi eta pozik ikusi dira kantxan, gorriak aldiz erabat triste. Lasok bere freskura beste ben erakustarazi du, eta baita pilotari eman izan ohi dion abiadura ere. Nafarroara joan dira beraz promesen mailako bi txapelak. Azken partidua primerak mailakoa jokatu da. Agirre eta Gorrotxategik irabazi dute, Irribarria eta Arratibel 17 puntutan utziaz. Agirre eta Gorrotxategik lehenengo momentutik garaipenean sinistu dute, eta hori nabaritu eginda naiz eta Irribarria eta Arratibel favorituak izan. Azken hauek 5 eta 13 aurretik joan dira, baina Agirre jokoan sartzarekin batera markagailuari buelta eman dio. Azken emaitza beraz 22 eta 17koa izan da. Aipatu Beotibar pilotalekua bete egin dela, eta aurten bigarren aldiz jarraian izugarrizko arrakasta eta giro paregabea bizi ahal izan dela.